Bueno, kuadrilla eguna eta iritsi da baltza jaitsiera. Bueno, baltza jaitsiera, zela izan da hasieria? Ondo, ontxe ikusten duzu moduan baltza jaitzen gabiz, eta aurten geizki ezpanabil 20 baltza. Nia ikusten da moduan ur gutxi dagoela, baina itxura hona hartzen dabil, lehenengotan dauka kontxe gaitxi dira, eta posik. Eta uste duzu jendia helduko aldala txosnagunea? Duda dauzkat, hain ur gutxikin mentzat, arrastraka ez bai aguten aurten urakin ezin da. Zu ezea bajau bihar? Ez, ni aurten arduraduna, aurrek urtean gaitxi nintzen, bastante komerixa pasata gero, eta aurten ja deskansa. Ze kuadrian txika postatzen dezu, zein iritsiko da? Niko lehenengo urten dienak, Leon Amalau papan nola eren bersinotxo bat indau, eta nik eren gaitxika postatzen. Bale, hemen da bizia beste batzuk bajatzen ere, ia iristen dian, gu hemen gelditzuko gea ikusten, aber zain hiltzen dan, bale? Bale, eskerrik asko, zuri. Oian egun india, Yo no, justo no. Bai. Kaixo laukote, ze muzarete, gogotxu? No, bai, kriston goguakin gaur, bai. Ze muz baltza prestatze hortan, nolakoa gehiago zeizue? Indogo indala ordu berdio baltzia, osak imaginau. Artu ditxugu lauro eskia eta beten lotu inditxugu eren hartzian. Eta txosnagunera iritsiko zarete edo beste talden batzuk gaitasun gehiokin ikuste dituzue? Ez dakit. Ez dut ustera basiko unik, baina sea ondo pasauko. Hori behintzatu bai, hori bai. Hau, aurreneko aldia? Ez, aurreko urtean egin joan be bai. Bai, bigarren urtia gainera isen dala, así que isetan pleno. Eta esperientzia horretatik ez duzue zer ikasi aurten hobetzeko? Ba, ez, egisa esan da, ez. Bestela balziaren hau ingo ginoan. Zuen baltsak ze izen du? Ez que ez dauka, guraso elkartia gu, baina ez dauka izena. Gero, olimpiadetan ere parte hartuko duzu edo honekin nahikoa? Dauku denboria, bestela jungo ginen, baina... Bueno, honek irten zian zezenetan eta rapa hogin zote, baina... Orduan igual hauen. Eta, bueno, beste taldeak nola ikusi dituzue geizten? Batzuk irten dira, zuek noiz zarete? Ba, hirugarren txandan ga. Ontsi irtengo gea bigarrenak, así que gu Laizter. Laizter irtengo hau, bai. Ba, oso ondo. Abertzen muzikon eta guk zuzenean jarraituko zaituztegu. Vale, hori irazten dugun. Eskerrik asko.
Festari festa. Bueno, eta hemen dakau beste parte hartzaile batzuek laugarrenak, ez da? Hoi laugarrenak irtengoa bai. Eta zer gogua, ze asmo? Gogoa da, harri hau, minik ez hartzen ondo da urik ez da, baina, bueno, ingo usio, osea. Gero, txosnagunia iritsiko zeate zuk ez? Bai, aiauko, bai. Zela izan da hau dana montatzia, hau dana eraikitzia? Ba, astelen atzalian gehatu ginoen da bi orduan danen ginoen. Gaurko dana preslaga zein duten. Eta zer dala eta hau? Ba, haitxa santuen tematik eukeratu ginoen da zein haintzat gurutze datzuk ingo itxu. Zauzko alrebes ipini hola, baina, bueno. Bueno, haber suerti ematen dizuen. Hori da. Ze baltza uste dezue iritsiko dela, eta zein ez? Guri aiaukoa, beste danak ez. Beste danak ez. Euragoak harrik helduko dira orduan. Hori da. Eta gero, garko asmo, gero zezen plazan olimpiadak animatzen altzeate? Olimpiatara ja ez dut uste joangoa zen, hemen digirten, da gero hau dana eruen, da bat eta bestina, bueno, gero ja kalera irtengo da baskaldu, eta... Aurreko urtean ere animauz zinaten baltza jaitxiera edo lehenengo urtia? Lehenengo urtia, aurreko urtean ikusten dezan gino, ba, aurrengo urtean inen bia, da hemen ga. Ondo, ba, berzela juten da, ber suertia dakazuen? Ba, ondo, joango, bai, hori seguru. Ala mutilak suerte, Bueno, badatoz debagoienan jaiak, lehenak Pentekosteko jaiak dira Bergaran, eta ematen duenez hemengo herritarrek badute gozatzeko gogoa. Beraz, goazen beraiekin gozatzera, eta badatoz Pentekosteak, aurrera! Guretako herriak egoteko zuen aukera hau Kristo noaria gara. Eskerrik asko da mei. Baina, erraldoetan geha, esan izango zuek be elbaziak hemen egotan. Zuen zarete gure zentzua. Intentzen genien kalera, animua, barrea, zuen zarete gure motorra. Horregatik, talde guztiak izanean, eskerrik asko erraldoi da zuen dako. Nahi dira hemen jokan danak ez gare, hainbat pertsona gaur taldekoa, baina 25 urtetan zehar, banak batzu pasau da. Batzuk gerraldiak eta hartzen, beste batzuk musika jotzen, beste batzuk duntzaineruak, beste aguntzen, eskerrak eman nahi dutzen danei. Eta danen eta zu, noski.
eta garen artean lortu dugu Bergarako erraldoi taldeak izen bat eukitzia Euskadi mailan. Eta beste aukera batez zabaldu nahi dut. Erraldoi taldeak talde ireki bada, danok inbitota zaete parte izateko. Bai, eta igatean txorretan egongoa sozio taldeak egikin erraldoiekin. Han egiko zuen auketean, probatzeko, eta bueno, nire zuen egiteko. Eta bukatzeko, bihar erraldoi eguna ospatuko dugu. Danok inbitota zaete gurekin ondo pasatzera. Eta, bueno, hemen batzuk horretakintaren, baina, bueno, saltzetatik behetorri dira batzuk. Beraz, ondo pasak eixetan, eskerrik asko Bergara, gola Bergarako erraldoi taldea, gola Internaton, eta gola Betekatez, gola! Gaurkoan, ez zara animatu baltsa jaitsierara? Ez. Horrek urte baina gutxio dago eta espada harritxak eta kentzeko gero ibilari. Baina, bueno, kuadriako dira ez da, hasi dira desperri gauta, así que, danak heltzen dira batea. Uste duzu helduko direla? Bai, aurrek urtean bastante ondeldu diren, danak baltza gainean. Aurten ikusten da sepauta dela, así que, ez da, danak helduko dira. Esan duzu, aurten ur gutxiago, baina hala ere, eguraldi hobea, behintzat plaza ibiltzeko. Joder, dagoen hotzakin da bintzat euskixat da gudialea, gaizkibez, gaizkibez. Eta, hemendikan ibilbide guztian zehar jarraituko dituzu zure lagunak? Ba, justo gaina bide gorritxi zeritzen duzu eta ikustu duzu bide duzuan, así que, edo parkea sartu eta bukaia daño. Eta ber, suerti hauken, eta estean otanak atea altzen dian. Ba, primera, mila esker. Vale, zuei, berte, agur. Bueno, hemen dakagu batzuk, mutilak zela izan da hau dana eraikitzia. Atzo atzaldian, azken orduan ibili ginen hor, aginuna eitzen eta gaur goizean azkenengo rematia. Eta ze erabaki duzuen mozorratzia, zertaz? Piztinako gizonak, gelekuan hor, sokorriztiak hau bertan. Eta danadakazue bendikan ematen doan. Hemen xerpa.
Ondo, uste dezue iritsiko zeatela txosnagunean? Nik uste heldu bai, nola, ez da, baina helduko azela, espero. Lehenengoko aldixa edo? Baina, aurte lehenengo aldiz parte hartu eguna. Aurreko urtean amaguen gino, baina ez ginean heldu. Eta zein uste dezue helduko dela eta zein ez? Ze baltza? Ze baltza, ez da, nik dakit honek laguna diela, ez diela heldu bihar. Vale, oso ondo. A ber, zubertia dakazuen, bale? Eskerrik asko. Ale. Mikroinfarto bat, hemen. Guria morda pixatzen dago. Imposiblea que flote, tu morda pixatzen dago. ¿Quién no sube la sa? Gol pixkat, baina ez. Guzti eta pixka presionau. Bai. Beraz, agera arraskira. Macho, nola diak denborak? Ondio guztau ez dala inorreldu. Hemen jarraitzen dugu, baltsa jaitsierara jarraitzen, pasa ditugu dagoeneko lehenengo zubia eta bigarrenean gaude, eta hementxe dabiltz. Batzuk, jarraitzen dute aurrera, beste batzuk bidean geratu dira, eta igeri ere ikusten dugu bat edo beste. Ez dakit iritsiko diren, jende asko dabil hemen animatzen, asko gerturatu dira, eta gu bezala, poliki-poliki joango gara aurrera. Bai, ikusi, horretxe nago. Ahí ama. Mira que bien. A ver, sube, cadena, avance. Vai, espera.
Kaixo, gaurkoan egun paregabea baltsa jaitsierarako. Zuek zuzenean jarraitzen duzue, bada lagunek bertan? Bai, hortxe bertan dauz, hemen, hortxe momentuan. Eta zuen nolatan ez zarete animatu? Bost bakarrik junaldia, orduan ez dago lekua da ondako. Gainontzekoek, olimpiadetan parte hartuko duzu edo han ere ikusle bezala? Ikusle bezala, bai. Momentuz, gure olimpiadak beste batzuk dira. Bueno. Eta zer iruditzen ari zaizu? Orokorrean, lagunez gain, besteak nola ikusten dituzu? Ondo, bastante batzuk originaltasuna handixa dauke, eta, bueno, nik uste dute horrek emate hotzala bepostasuna errixai, da olako gauze, bigarren urtia, eta politxa. Nor iritsiko den buruan baduzue? Zuen artean hitz egin duzue hori? Hori ez da importantiena disfrutatzea da. Guk irabaztia hemen hori momentuan ez da, nire uste ez da garrantzitsuena da, ikustia errixa zelan dagoen, da girua sortzia. Primeran, espero dezuek ere giron ondo murgildu alizatea hemendik, eta aprobetxau, Astelena. Oso ondo, berdin. Horre dia gure kadriak. Vale, hasi! Jus! Hartu makillak! Hartu makillak! Makillak hartu! Bota! Uretara, tío! Hainbeste denborei eriketan! Ondo, Asier! Surfista! Nahi dozu? Hachi, baja! ¡Bien, María! Bueno. ¡Ya subí! Vale, presa orete! Iru, bi, bat! Eta zuen zate gero raidez, ez? Hau azkena ja, Bai! Kodu, hori. Beste bat harrapatzea. Baina, bueno, lehen urtia eta gustora itxera, prisarik. Osa, que ondo, posik. Ondo, bale. Zela izan da udana montatzia, platano badakazue hortikan, zela izan da? Plana da bat atzian jutia, baina, bueno, ikusi oso ez da gurik, osa, que, bueno, improvisa bingu eta mina esartzia. Eta ondo. A ber, iriste zeaten eta gero olimpiadeta bai zezenetan? Zela? Gero zezenetako olimpiadak doz animatzen zeaten? Direkto jumbiako, ze bestera ez galtzen. Osa, que... Vale. Venga, baja. Astea dijoaz eta, badijoa, ben. Venga, badua zela.
Ba, justo hor dago, retumillo hori, jatzen gara ganak eta hainbat ide eusten. Torre Sur. Kaixo, gaur hemen gertutik jarraitzen ari zarete, ezta? Bai. Primeran ikusten da mendik gainera. Zer moduz ikusi dituzu kuadrillak? Ba, primeran, betzetza jate kriston imaginazioa aukela, mozorrotzerako orduan eta batez behor Bergarako sardinak pasau dienak, eta oso ausartak hemen sartzeko errekauntan. Eta, zein irutu zaizu originalena, politena edo oberen prestatutakoana? Sardinak dudabarik, Bergarako sardinak, bai, primerakoak. Iritsiko direlakoan? Bai, zeitzuan gainera, hori espero du. Ba, primeran gu jarraituko dugu eta ondo pasa gaurko eguna. Berdin, eskerrik asko.
politxak, joda. Bueno, amentxe, baltza jaitxieran, zuek hemen musikia jartzen, ez da? Animatzen, bai, pizkate jaixak animatzeko eta ondo etortzen da musika pizkat eta... Zela ikusi dezue baltzak hemendikan? Ondo. Hasieratik antxe bertatik gatoz, eta kuadriakin eta egon geha bai, eta kriston ambientia eta oso politxa. Gabi sortikan ikusten baten bat uretatik handabiela jausten eta hola. Seguro hori ez da faltatzen. Urtero, beti dago baten bat uretara jausten dana, eta... Baina, bueno. Zuek txosnagunian egongo zeate elmugan, ez? Euran zain. Bueno, euren zain, jungo geha elmugaraino, han joko deu pizkat, eta gero kalealdea jungo geha. Gero zela kuadrien eguna da, baskaltzen be bertan izango ga, osea que... Ezaz, ezen plazan ere? Ez, esan plazan ez. Vale. Baina, bueno. Tope orduan, ipini musikia eta giru hemen bihar data. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ondo segi. Ikusi hortikane. ¡Vamos! Hoy en día con los drones y Bueno, txosnagunera gerturatzen, zer moduz ikusi dituzu? Nola iritsi dira orain artekoak? Danok igeritan, ez dago burrasko, así que... Ura ez, baina gure aldea behintzat talde. Ona, bai, erua. Zuen kuadrilla bertan da? Ez, lagun batzuan, baina kuadriakoak ez. Eta gero olimpiadetan parte hartuko duzu edo hor ere ikusle? Nik asmoa gaukot, baina ez da geda animauko dian kuadriakoak ikusiko. Bueno, zein uste duzu iritsiko dela? Ez dakit, papa frita honek. Txiriko kuadrilla. Aurrez ez duzue aposturik egin edo izenik bota? Ez. Aurten ez dabil oso divertigarrixak izan esan da, baina bueno. Hemen, aspertzen ari zarete? Bueno, zezen plazan hobeto, ontxe jungo az. Bale, oso ondo, aprobetxau. Eskerrik asko. Seguro honek animauko diala, hor matzap. Urso lotatu eixan da, Baitante, por eso, la vida está de oso bicho. Me va a reconocer la todo es genial, es genial. Con todo el cañal de esta. Está todo burro en Murcia, no punto de ¿En qué momento nos igual habría echado? Venga, Chapandú. Venga, hay que ir.
A ber, zer irutzu zatzue, baltza jaitxieria zela ikusi dezue? Politxa. Ikusi dezue jendia ureta jausten, ez? Bai, asko. Ixadanak. Zuek hemendik urte batzuta jungo zeate? Bai. Igual bai. Zela eze? Bai. Eta gero hor bukaeria jungo gea ikustea eta animatzea? Bai. Nahi da zuen. Bai, nahi da zuen. Bale, botako iso animo batzuk baltzakuei? Bai. Tano batea, animo! Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau. Y estamos aquí para lo que quieras. Eskerrik asko. Orain arte, zubi-zubi ibili bagara ere, iritsi gara helmugara, eta hemen ditugu helmugara iritsi direnetako batzuk. Zer moduz joan da? Pixkatxo eski eskarpinetan juna ez, eta, danetak egon da, barriak, baitxa mina, eta, azkenian irabaztera torri bat, eta ber irabazten dugun. Ikusleek esaten zutenaren arabera, ur gutxi zegoen eta mina hartzeko aukera asko. Bai, hasieratik izan da, eta, momentu batzutan baltza goiza, baina azkenian momentu gehitxonetan bera jaitsi, eta harrisekin ibili gaur burrukean.
Oso ondo, besteak nola ikusi dituzue? Bueno, ondo, a ber, divertitzen datorri ga, eta, bueno, azkenian ez dago presiñoik, ez dago ezer, así que ondo, egun politxe erten da, eta, bueno, ontxe ja juer gara, así que... Zuk zeuk esan duzu divertitzen zara, orduan helburua beteta, ezta? Bai, noski, bai. Lehenengo urtia, así que ondo junta. Oso ondo, aprobetxa orain duzuena ere. Vale, eskerrik asko. Esto no se hace, hijos de puta. Grabatuta. Bueno, hemen gaude ikusten baltzak. Justo hementxe daka atzoko bakalau lehiaketako bigarren postua irabazi zeuenak zelan? Ondo, gustora. Atzo zela bazkaldu zineten bakaiaua? Erañun. Euna paseo itxen dila, bai. Ondo, bai, bazkaldu gaben, ingamen parrandatxua, bai. Ondo, eta zelan zabiz ikusten, behido baltzako horrek, iritsiko da baltza danak, ala? Bastante lanekin, ur gutxitxo ete dagoen eropetzeta, bai. Zuek bajatzen zinaten gaztetan, ala? Ni atxaltakoen hasi zetez da, ez, ni bergan nazi bili hortan, ez, bere gara isen beste zapatu eta magarrik etorten nintzen, ni. No, bueno, hemen animau biharko iso hori behidau. Zer da, hau, abaria, ez dakigu, zer da, bueno. A ber, aiatzen dian, orduan gero, zezen plazan ikusiko gehala? Bai, ze mutikuekin ara goiez, bai. Ontsu urtengo dagoen mendi, erreka gehien negon die eta adutza goiez oin. Oso ondo, bazkarrik asko. Agur. Kaixo, zuen baltsan emandugu saioaren hasiera iritsi da helmugara, zer moduz joan da bidea? Ondo, ez dakit. Ondo, ez? Hauek esango da. Gol partu, baina bestela oso ondo. Ur gutxi zegoela eta ez, esaten zuten asko. Zeban kubritzen eta harri pila zen eta golpeka, baina ondo. Aurreko urtean ere parte hartu zenuten? Aurreko urtean nik ez. Zuko, Ez que berez kuadreian apuntau gaz, da esente, eta nola bost bakarri bota alzien bakoitzen, bi balsaetara dugu azkenean. Eta horian bota, aurreko urtean bota zienak daguga nobatuak. Bueno, aurreko urtean ez bezala, gaurkoan eguraldi ona. Orduan, alde hortatik behintzit, hotzik ez. Horia, ura gaina nahiko bero zegoen, hasi que ondo, oso ondo. Orain pentsatzen ez ezen plazarun joango zaretela, ezta? Ez dut uste, petauta gongo da, ez dakiz egingo dugun seguramente, ja zurrutera, igual. Oso ondo mutiak, aprobetxa beguna, bale? Eskerrik asko. Que me caga. ¿Yo? Vamos, Se me ha cogido el año. ¡Venga, Mutilla! Menudo trabajo para Zue gaurkoan San Ferminak ekarri dituzue Bergarako Pentekostetara. Bai, hemen zezena. Eta zer moduz pasa duzue, baltsa jaitsieran? Lehenengoa hasieran agobiauta, eta gero ja lagadoste hor balsa montatzen. Eta ja como una reina, baina bestela... Bolkau indago gainera, buelta zuen manga, así que... Bueno, orduan agian, baltsa gainean, baina denbora gehiago pasa duzue igerian. Bai. Hala ere esperientzia errepikatzeko modukoa? Bai, baina inguan espinillerekin eta danakin, porque... Urrate jiuta etorri. Hau izan da aurreneko aldia parte hartzen duzuena? Bai. Ezin ginuan hasieran, lehen hautik. Balio dezala honek urren urtean beste neurri batzuk hartzeko. Bai. Asmoa zen ez burua bustitzia behintzatola. Zezenetara juteko askarra eta gorputzak arra bitxatzeko, baina ez. Bueno, hain dutxa bat eta zezenetara. Bai, aprobetxatera. Oso ondo neskak, aprobetxa beguna, bale? Aio!
Dano, tío. Bale, bueno, hemen daka, ja, jeitxidian batzuk, iritsi zeaten eskak, zela izan da hau jeitxieria baltzatikan? Ba, espero ginoana baino beto azkenian ez eukun esperantza hondirik, baina azkenian ondo. Bai, gutxi zegoan, baina, bueno. Zer da latan eskak honek disfrazak? Ba, ez dakigu oso ondo. Alfombria ipini ginuan, eta... Alfombria barka, nahi barkua, alfombria izateko. Bueno, elegante zozt, elegante. Zela izan da, riazko, berua ere imaginatzet, jauzi zeate ureta edo? Bai, uretara bai. Uretatik biliga, baina jauzi onaino guztiga gehiago ez, Toki batzutan geixo kurri. Piskat busti, eta guai zezen plaza edo? Aldatu eta... Aldate igual, bai. Oso ondorezkak, eskerrik asko. Eta ondo pasau jaixak. Eskerrik asko. Hau da zuena, ez da? Hau da zuen baltsa? Bai, hau da gure baltzia. Indau, noeren arka indau, guk. Eta noeren arka hortan zenbat animali sartu dituzue? Ba, izan gara lau animali, bitxerri, 8 bat, pinguino bat, eta ero, noe. Han, erdixan da ona. Eta noeren barka zer moduz iritsi da? Ba, kostau jako, nik uste dut ez da gita azkenak helduan, baina asko kostau jako. Indau kriston baltza onditxa, baina, karo, urgu txiki, ezin zan juna aurrera, kantza-kantzeina. Hau izan da aurreneko aldia baltsa jaitxiran parte hartzen duzuela? Lehenengoa eta probablemente azkena, bai. Bai, ez da esperientzia ona izan? Gogorra, oso gogorra. Bueno, agian urren urterako gauzatzuk aztu eta berriz parte hartuko duzue. Hori da, ikusiko urren urtea. Ba, oso ondo, aprobetxa guain datorkizuena eta beste bat arte. Eskerrik asko, hala. Maltzea, batean. How about today? Bueno, pues igual sobre la marcha. Igual los reyes. A esta le gusta mucho. Estamos aquí viendo las barquitas. Hauza, lehenengo azkarrak izan bat aurreratu du. Gure laguna bat bakizu edo? Hasieran aurreratu ditu. Hau hartu zu. Gugin bi buru. Izan, etorri, bixo bingo. Torri. Bixo bingo. Vale. Bueno, hemen zubixangoz eta ematen doanez, danak heldu diala, baina batzuk hortikan galduta gelditzu dira. Hala ere asko ureta jauzi dira, baina ondo etorri zakuez, hemen do berua kristona, hemen gozdanok izerdi fatzetan, eta oain zezen plaza jun behar geha, orduan bertan ikusiko geha. Agoaz. Zer moduz joan da? Zer moduz pasa duzu zuek? Pasa ondo. Jun ja, ez dakit, bajau gabeintzat. Iritsi zarete eta esan duzue bidean batzuk ere aurreratu dituzuela. Bai, posi gare, alde horretatik posi gare. Bai. Jendeak aipatzen zuen, ur gutxi zegoela, mina hartu dutela, zein da zuen kasua? Ur gutxi bai, eta golpetazo bate bai hartu do. Zenian lehenengoan ja guzti txagara, así que ura basegoan, leku batzutan basegoan. Baina, behintzat gaurkoan freskotasun hori eskertzen da. Bai, gustora gare, bai. Aurreko urtean ere parte hartu zenuten edo hau izan da aurrenekoa? Lehenengo urtea. Eta gehiagotan parte hartzekotan? Bai, seguro.
Seguro, baietz. Ikusiko gu. Zertzan zuen baltsaren izena? Beinke Banana Splash, ez? Ba, primerean, bikote, mila esker eta... Vale, eskerrik asko. Horra, ¡Santo piscato, sí! ¡Ey! La tengo pendiente al phone, quiere mucho y le gustó, pero yo no tengo de eso, así que búscate otro amor. Para ella soy ganador, loco, yo no tengo opción. Culpa de mi ambición, para el tonto que me tiran daily. Sigo lo mío, no busco problemas. Ya me llamo cuando busca el frío, por dentro me da y me quema. No me turbo, sigo recto, me de la familia, ando de flow violento. Un madero en el concierto, tengo más de uno para sentirlo más lento, wow. Y eso que no estoy pegado. Eso que está molestado, uno de verde con rap. La gente pide que lo cante, yo no soy rapero, solo ocupo arte. Me muevo como N'Golo Kante, fuera de mi barco como alguno lo cante. No cantan, solo dan el cante, flow infectado como tiempo delante. Al primer intento se te va la cara, yo vivo tranquilo, contento mi pana. Entonces reciben el bombo, aquí vende fluidez con el beat haciendo tropos. Loco, no queremos tongos, aquí de va bonito, no te creas que eres Tony Cross. Disfrutando como tontos, haciendo maravillas en el beat como unos locos. Suatos ahí me foto, pa' ti soy el capo pero pa' allá soy po. Si no aguanta la presión es porque no para. Chicos llenos de ambición, vertizando gara. Llenos de imaginación, con las cosas claras. Hoy las luces de neón brillan por Vergara. Tengo una táctica, nos vamos pa' mi casa para practicar. No te voy a lastimar, fumando me indica que eres activa. Ella es activa, me dejo tocado porque es mágica. De forma drástica, junte de cintura sin elástica. Son las 6 de la mañana y no sé ni dónde estoy. Solo veo imágenes a trozos locos que pasó y hoy. Sonido que me lleva por un fruto de plano. Estoy en el after hoy. Y pa, que ya voy a acelerado, indomable como el M con los ojos colorados. Y pa, mis chavales me le queman apoyado, que yo siempre sigo recto, que no voy a pegado. Y dale que lo parto, no me puedes ni con puto viarato. La hostia porque ya estoy harto, pero ya llegó la de subir de rango. Salgo a la ventana con el capo, se nos va la hora de igual le estamos grabando. Tanto para cantar empezamos hablando, con el HR lo estamos cocinando. Esa mami cosechando al blanco, el futuro ni contando paso por el tango. Paso, esa que solo me está tirando. Nunca sentí pecho porque de mí estén hablando. De mí estén hablando, de mí estén hablando, de mí estén hablando, de mí estén hablando. No me puedes ni con puto viarato. Sox me foto. Wow. Es que ricasco, Beneta.
desayuna tu besos a fuego lento. Dicen que está mal hecho, se ha enterrado muy hondo lo más profundo de mi pecho y a esperar a que pase el tiempo. Tiene una herida que te lastima más de la cuenta y le falta claro. Con el tiempo quizás se le pare, pero te le agarra el reloj. Y el corazón no lo se ha rendido fuego, está fuera de control, no puede evitar que estalle el amor que lleva dentro. Y ha salido a la calle a buscarse, a intentar convivir, porque detrás de la tira a ti. ¿Dónde vas, corazón? Estamos juntas en esto, y a ver si nos ponemos de acuerdo. ¿Dónde vas, corazón? ¿Dónde vas, corazón? Este corazón no hace mismo juicio. Un corazón que le vida cuando se le olvida que está lleno de heridas y a veces heridas que no te necesita. Pero este corazón bajo cero se derrite en su capa de hielo cada vez que rota el hielo. Tiene paz pero sabe mal, de la animal de lo que te imaginas y me tiene pendiente del duelo de la colorina. Se hace llorar al mar con las abiertas para que depende cómo se vive. Llenito de espinas. Se ha perdido fuego, está fuera de control, no puede evitar que estalle el amor que lleva dentro. Y ha salido a la calle a buscarte, a intentar convivir, por el que te hace latir a ti. ¿Dónde vas, corazón? ¿Dónde vas, corazón? Te recuerdo que estamos juntas en esto, y a ver si nos ponemos de acuerdo. ¿Dónde vas, corazón? ¿Dónde vas, corazón? Se ha metido fuego, está fuera de control, no puede evitar que estalle el amor que lleva dentro. Y ha salido a la calle a buscarte, a intentar coincidir, por el que te hace latir a ti. ¿Dónde vas, corazón, corazón, corazón? ¿Dónde vas, corazón, corazón, corazón? Te recuerdo que estamos juntas en esto, y a ver si nos ponemos de acuerdo. ¿Dónde vas, corazón? ¿Dónde vas, corazón? Gracias, familia.
Y estamos aquí para lo que quiera. Eskerrik asko. Kuadrilla egunari jarraipena emateko, zezen plazara etorri gara, baltsa jaitsiera bukatu da, eta hementxe gaude, hasiak biraia da. Bai, abetxe ambientatua do, eta ikusten deunez kuadrilla asko, ambiente politxa, astelena ondo hasi da hemen Bergaran, beraz gu, Zara eta Bixok hemen zezen plazan ibiliko gea, ia jendiak zer, ez? Ea zer gertatzen den, ea zenbatek ies egiten den zezenak. Beraz, etorri ikustera. Hori Bergara, ambientazo hemen, kuadrilla egunean txaste plazan.
Zurrai. Bueno, badago ya zeintzuk pasako dien urrengo fasera, zeintzuk pasako dien. Koloria eta parranda girua, neskak! Zelan ikusten dezue hemen kuadrillak? Ondo, zuek ez zeate animau? Ez, baina aurren urtean igual bai. Ui, ahots hori jaixak oso ondo duaz, Bai, gaur berriro. Gaurko ze asmo? Ba, gau pasa, gero zezenak ikustera. Ze asmo? Gero herri bazkaixa dane animatzen zeate zuen. Danera. Eta hemendik zer, zezenek zela uste dezue jokauko duela gaztiekin, zeinek irabaziko deu? Nik uste de laranjak irabazi dautela. A ber, irabazten deuen, anima biharko zaku ez? Oso ondorezka, gale, ondo pasa.
Vamos a
Superrondo. Urtero, menegotera Eurixakir, Eguzkixakir, igual jau. Eta jokuak olimpiadak zer moduz ikusten dituzue? Piztini asko gustatzen jau. Bai, lebele. Nivel asko dago aurten. Bai. Bada zuen lagunik bertan. Bai, bueno, esagunak. Eta bueno, bagar ikusten. Eta divertigatzen. Eta zuen nolatan ez duzue parte hartu? Bilurra asko. Vamos, ez atrebitzen. Eta ona etortzen bada? Juningo naiz, Usain Bolt. Aurreko honek salto asko egiten zuen, eta, bueno, atento egoten bestela. Puten ibilibia, kontuz. Ba oso noneskak, aprobetxa beguna, eta hola jarraitu. Berri eskerrik asko, agur.
jolasa? Kuadrilla azken finean ondo joiak, eta irabazteko asmoakin gatoz, así que a ber irabazten duen. Hori, lehenengo aldiz hartzen du aparte eta momentuz irabazten goiaz, así que oso ondo. Eta zuek parte hartu aldezu edo bakarrik horbekuak? Nik aurrekoan esgintzia inuan eta ez daukat parte hartzeko asmoik. Kazu? Zezenak inokinean historia bat eta ja hortik aurrera ba... Igual hobeto ez, Ja hortik aurrera bat. Igual urrengo urtean. Urrengo urtean zezena izalto ingo jaz. Ba, ondo, animo kuadriakoak amendu zela. Irabazten gabiz, así que ondo. Muy bien. Animo botilla. Eskerrik asko. Ondo pasatu. Bai, pasatu retxe. Kaixo neska, gaurkon zuek parte hartu dutenetako taldetatik neskan talde bakarra. Zer moduz pasatu zuen? Oso ondo, superondo da bizitzen da seguro irabazliak geratzen gara, baiet? Bai. Zein jokutan parte hartu duzue? Danetan. Irabazin biau. Eta, gerora, ze asmo? Gaur parranda, gaur azkenengo eguna aprobetxa ben biau. Gaur irabaztea ospatzeko asmoarekin. Hori da. Oso ondo neska, ondo pasa, eskerrik asko.
asuntoa. Venga, gainean egin duzue. Ea norbete, falta betetzeko. Venga, segio. Venga, portilla betetzea asuntoa, segi betetzen dira. Venga, batuko zondo, jazte, venga, segi. Venga, segio. Venga, hori gozando, grande bat. Batzu bai jazte jaudera, betetzen boturia, hori da, venga, hartu martxia hori da, oso ondo. Venga, segi hartze, martxa ondan piztina gauzu dira, Venga, segi, hori da, epa! Praka, paso begarri anoche, venga! Segi, hori pixan pila da ona, errekortare, garri erama. Algar laguntzen ari dira, algar laguntzen kamparik egin gabe, guapi baten entzilekura, alemaniari. Crespo, bandeja gainera, familia, bandeja gainera. Creo que cae la error. Bueno, gente, voy a botella de donde por dos, falta botella de secor, Venga, sigue metiendo botella. Oso ondo, kriston ambiente dago, neskak parte hartzen dare, así que oso ondo. Lek zeba ezeate animatu ba? Uia, ez dauko edadeik. Lehen bai? Bai, nahikoa indakoaga. Zelan duaz jaixak, zelan kuadrilla eguna? Ondo, bueno, azkenengo eguna da, así que aprobetxa guiako, baina ondo. Egun osua gaur, Bai, gaur tokatzea. Ontziate baza jaixiera? Bai, batzuk bai, baina ondo, oso ondo. De momento ikusten, ze kuadrillak uste dezue irabaziko doala? Irabazi ez dakit, baina neskak irabaztea, mesez. Etxedez neskak. Mesez neskak. Totalmente. Eskerrik asko, bale?
dabil pasatzen kuadrillak zezen plaza barruan? Ondo. Asko harrapatzen dute. Bai, zezenen bat edo beste ere sartu da jendea zegoen lekuan. Bai, gura aurrian. Gertu ukidezu ordu. Bai. Eta ez dizue bildurra eman horrek? Bai, sustua. Ba, oso ondo, aprobetxa hau, eta gero ikusiko duzue hau. Bueno, pues gabe, bidea musika presto dago, eta badakizu zer danez, aurki jokua, zile jolasan nahi zuen galetu, dano gorguetaka, benetan, musika geratuakoan, eseri. Gero, oin animalia gaude, urrengoetan animalia gaude, bale? Burrukari gabe,
gabizia. Zezenak aktibo egon dira, baina hemen sartuan jendia potre barriak auskate, eta kundia tope, eta merezi dute irabazi dutenak irabaztia. Haupa! Zuetzea sartu, ana? Bai, baina gero elimina bingo lehenengo rondi ja. Duan, hori sartuko nahi berriro. Aurrengo urtean orduan irabaztea. Espero bai. Irabazte mau, zuri dedikauko dut. Perfecto, venga, guai sartu. Hombre, a tope.
zuek ez zate animatzen. Guri lotzia eta bildura mateosu. Eta baltza gaitxeran parte ez da, ezta? Gustatzen ziogula. Baina, handio ez, urrengo urtean. Zenak urrengo urtean. Gustatzen zaizio gehiago dena kanpotik ikusta, ez beste modu bat disfrutatzea. Urrengo urtean gu hor barruan egongo. Bai, seguro? Urtenetan ez eginak. Ez askue gaizteko, baina... Urrengo urterako. Urtenetan ezin ginoan, baina urrengo urtean zela dugu. Batzuk bai, baina gu justo... Vale, da ondo pasatzen nahi zate ordu. Ba, oso ondo pasa eta aprobetxa egun luzea daukezuela aurretik. Gerdin. Bergarako botonak egunga. Ezagin zentzu duen, nire mesakoraten zentzu duen. Esan bezala, eta xurrak esateko bezala, amabit genten, alde bastante beste urrengoak sortzeta puntu lortuta. Eta bestiak zazpi eta launa, orduan, aurtengo talde txapelduna Bergarako kuadrilla jokoetan 15. edizioetan, disfrutate zuen saria, beste bestiak ere divertitu, nombratu abatza lehen hemen izango gara, eskarka, xurra, esango que xurra el del Madrid, ahí va, xurra el del Madrid,
kuadrilla bukatu da, kuadrillen olimpiaden norgehiagoka, eta zer moduz ikusi dituzu zukane? Nik superondo, ambientazo, kriston planatua da, eta jendia oso animatuta, eta ematen duenez ere kuadrilla irabazleak merezi izan du, eta orain eguna ez da bukatzen, beraz, goazen herri bazkarira, eta hurrengoko ekintza guztietan ere egongo gara. Orduan, etorri gurekin, eta hurrengo urtera arte zezenetan.